eta bat guk etxen iten dugu, ba, zaindu eta piztu iten dugu, eta nik itzatzen dut gauero. Artu nun ikastolatik kristia iduen, eraman genuen etxapustu genuen, eta monak itzatzen genuen. Itzatzen dut iserua, etxera itzatzen dut. Mai izan ardura dune eta txabeak ekarri zon. Baitxe, zaila barra zinela beti euskera zitzeiten, alegin ekiteko euskera zitzeiten. Euskera zitzen badala. Es algo nuevo para nosotros, pero cualquier experiencia es bienvenida y, claro, nos enriquece. Tenen etxera mateak erseio edala, piztu eta konturatzea, ez? Aktu bat deula konpromiso bat gure arten euskeraz gehiotan aitzeko. Gure gurasok erdaldune die, baino saiatzen die. Saiatzen die euskeraz egiten eta euskera bultzatzen eta umekin euskera egiten. Irutzen zaigu, pues, guretzako eta batez umentzako, ba, kontzientziatzeko zein importantea den euskeraz itzeia. Nire amona eta nire ama deitzeko ordu ba, batzutan erderaz itzeiten dute. Eta ba, nik esaten dut euskeraz itzeiteko zaitik kriseioa horretarako daude.